Zientzia euskaraz. Egunon eta ongi etorri Zientzia euskaraz kanalera. Aldakizuen nondik gatozen, ez kezkatu. Bideo honetan azalduko dizuegu Homo sapiensak bere sorreratik gaur eguneraino egin duen bidai ikaragarria. Denboran 300.000 urte atzera joango gara. Homo sapiens anatomikoki modernoaren espeziaren sorrera Afrikako hegoaldean gertatu zen, antzinean bertan bizi ziren gizakietatik evoluzionatuz. Aurretik existitzen ziren beste homo espeziak baztertuz joan zen kontinente osoan zehar hedatzen zen heinean. 175.000 urte beranduago, orain dela 125.000 urte hain zuzen, gizaki modernoak Afrikatik kanpo migratu zuten. Horretarako, bi bide jarraitu zituzten. Bat Nilo Haranetik, eta bestea gaur eguneko Bab el Mandeb zeharkatuz. Horren ondorioz, 3 lurraldetan finkatu ziren, gaur eguneko Palestinan, Emirato Arabiarretan eta Omanen. Leku hauetan aurkitutako lanabes edo tresneriari esker dakigu bertan Homo sapiensak egon zirela. Duela 40.000 urte inguru iritsi ziren Europara ekialde hurbiletik. Bertan neandertalak topatu zituzten dagoeneko Europan zeudela. Gizaki modernoen eta neandertalen populazioak hainbat eskualdetan jarri ziren, hala nola Iberiar penintsulan eta ekialde ertainan, eta iritsitako gizaki modernoak neandertalen populazioekin gurutzatu ziren maila mugatu batean. Esan bezala, neandertalak ekialde hurbilean eta Europan hedatu ziren. Denisobarrak berriz Asia ekialdean eta Ozeanian desagertu ziren. Gaur egun frogak dauzkagu Asia erdialdean denisobarrak neandertalekin gurutzatu zirela, habitat berean kointziditu baitzuten. Esan bezala, anatomikoki modernoak diren gizakiak Afrikan evoluzionatu ziren Homo sapiensen populazioetatik datoz. Populazio horiek ekialdeko Afrikatik migratu zuten duela 30.000–40.000 urte. Eta Asiako hegoaldeko kostan eta Ozeanian zehar hedatu ziren duela 50.000 urte inguru. Homo sapiens modernoak Afrikatik Asiara emigratu zuelako evidentzia fosil eta arrasto arkeologikoa geratu da. Skul eta Coatzefkoetako fosilek Palestinan eta Tianuan aitzuloko fosilek Txinan gizakiaren presentzia goiztiarra erakusten dute. Homo sapiensaren migrazioa Asian zehar Palestinan hasi zen, gerora Indiara ailegatu arte eta azkenean Txinara hedatzen. Ondoren, Errusiara eta Amerika hurbil zegoenez eta momentu hartan oztopo naturalak desagertu zirenez, Homo sapiensa Asiatik Amerikaetara heldu zen. Homo sapiensa Asiaren hegoaldetik ere hedatu zen, eta bertako artxipielagoetatik Australiara migratu zuen. Gizaki modernoak duela 75.000 urte inguru iritsi ziren Ozeaniara. Asiako hego-ekialdetik iritsi ziren, nabigazioa menderatutakoan itsasoa zeharkatuz. Australian mongolakoan gizaki fosilak aurkitu dira, duela 40.000–50.000 urte ingurukoak, eta Madjetbeben gutxienez 75.000 urte dituzten harrizko artefaktoak aurkitu egin dira. Bestalde, Homo sapiens modernoa Ameriketara iritsi zen, seguruenik Asiako Beringia izeneko lehorreko zubi bat zeharkatuz Ipar Amerikara azken maximo glasiarrean, duela 26.500 eta 19.000 urte bitartean. Froga fosilak hala nola Txileko Monteverdeko gunea duela 14.500 urte inguru eta Cloviseko lekuak duela 13.000 eta 12.000 urte bitartean, teoria horren aldekoak dira. Arktikora, Kanadara eta Groenlandiara duela 4.000 urte inguru hedatu ziren paleoeskimalen hedapenaren ondorioz. Espero dugu dena argi geratu izana. Agur bero bat eta gogoratu. Gustatu bazaizue eman datzegit eta arpidetu zaitez kanalera.